ipuin kontalariok greba digitalera batzen gara. Zaindu nahi dugulako kultura, sortzaileak eta herria. Modu duin batean kontatu nahi dugulako eta modu duinean ere bete nahi ditugulako oholtzak eta belarriak ipuinez eta kontakizunez, etorkizuna imaginatzeko eta ez egoteko bakarrik erantzun soil eta bakar bat. Horretarako, ondo kontatzeko, bi egunez isilduko gara ipuin kontalariak beste inbeste sortzailerekin. Eta gu isilduko gara, gure isiltasuna oihartzuna izan dadin. Hitzak dira ipuin kontalarien lantresna, eta hitzen arteko tarteak ere bai. Isiltasunak. Isiltasuna erabiltzen dugu pertsonai batei garrantzia emateko, edo momentu konkretu bati lupa jarri nahi diogunean. Eta orain ere, isildu egingo gara. Ipuinak isildu, ipuinak entzuteko. Ipuinak kontatzen jarraitu ahal izateko. Kaixo lagunak, egun berezi hauetan, narratzaileok, asko daukagu esateko. Horrexegatik hain justu isilduko gara. Apirilaren 21 eta 22 greba digitala. Ipuina isildu, ipuina entzun dadin. Bizitzen ari garen egoera honen gainetik, behar dugulako kultur eredu sendo bat, anitz bat eta aurrerakoi bat, orain ez daukaguna. Azken finean, kulturak laguntzen gaitu pertsona kritikoagoak izaten, kulturak egiten gaituelako garena, eta eraberean hausnarketa bat bideratzeko sortzaileon lanbaldintzen gainean. Bueno, bat ibino gehiago hori aditu dio dalako, bizitzen ari garen momentu honetan ikasten ari dela, bere bizitzarako egitan, benetan beharrezkoak dituen edo beharrezkotzat jotzen dituen gauza horiek estimatzen eta baloratzen. Eta paradogikoa badirudi ere, ba, kultura, orain arte, nahiko baztertua eta egoera kezkagarrian dagoen hori, inoiz baino gehiago konsumitzen ari dela uste dut eta jendartearen aldetik inoiz baino eskaera gehiago dagoela. Pentsatzen dut hausnarketa bat egon beharko duela kultura kontsumitzeko moduan, une honetan gure borondate honenarekin ari gara gure emanaldiak eta gure idatziak eta partekatzen eta ikusten ari gara saretasun handiago bat dagoela momentu honetan aurrekoan aurretik baino handiagoa, eta horrek ere zeozer hausnarketa bat ekarri behar du zaleengan. Zergaitik, hemendik aurrera modu berriak asmatu behar izango ditugulako, kultura zabaltzeko eta lanak zabaltzeko, eta ezinbestekoa izan beharko dugulako kulturzalearen empatia hori eta laguntza hori, bai sortzaileenkiko, bai kultura zabaltzen duten erakunde edo bideekiko. Umorea ez da soilik denbora pasa. Umorea ez da soilik txiste erraza. Umorea ez da soilik algararen plaza. Umorea bizitzeko eta izateko modu bat da. Umorea balio transmisioa da. Umorea kultura da. Eta kultura eta hizkuntza dira gure mundu ikuskeraren oinarria. Horren gainean eraikitzen dugu gure bizitza, gure komunitatea, herria. Kultura gure oinarria da. Auzoz auzo, lurraldez lurralde, kulturaren artisauak, sortzaileak babestu egin behar ditugu. Bazterretik erdigunera ekarri behingoz eta betiko. Horregaitik, ikus gaitzazuen, desagertuko gara. Entzun gaitzazuen, isilduko gara. Sentitu, pentsatu, bekin! Denok eta beti, elkarrekin!